Eta azkenean lortu dugu geure topaketa hauetan, software askearen inguruan ere bere hitzaldia edo bere tokia izatea, ezta? Eta horretarako ESLE elkartetik hemen dauzkagu Eneko Astigarraga presidentea, Susi Rodríguez, Luismi Manzanedo eta Nicolás Ayesta. ESLE elkartea gure erkidegoko software askearen inguruan lan egiten duten enpresa desberdinek osatuta dago. Eta besterik gabe, zuentzat hitza, Eneko. Eguerdi on eta eskerrik asko konbiteagatik. Etorri gara lau pertsona ESLE elkartetik, ni presidente moduan, pixkat orokorrean, software librearen apologia pixkat egingo dut, ESLEren aurkezpena eta apologia pixka bat. Eta gero, pare bat enpresa, 40 enpresa gara, baina pare bat ekarri ditugu, bi adibide egiten dugun lana, aurkezteko eta ze erabilpen eduki dezaken, hezkuntza munduan, eskola munduan. Orduan, aurkeztea azkar-azkar, esan du aurkezleak, Euskadin software librearen inguruan, teknologia irekien inguruan, ezaguera irekiaren inguruan lan egiten dugun enpresen elkarte bat gara. Ia badaramagu, 12 urte, ez gara hasi berriak, 2005ean, sortu ginen, eta gaur egun berrogei pertsona, oi, berrogei enpresa gara, tamaina ezberdinetakoa, batzuk handia, beste txikiagoak, jende gazteak osatuta eta, 1500 profesional baino gehiago. Gehiena gara, teknologoa, baina badaude espezializatua, hezkuntzako, sistemetan eta pedagogietan. Eta, ez gara atzo izan zenuten, multinazionalen tamainakoak, ez? Baina, guztien artean, fakturatzen dugu kopuru interesgarri bat, eta uste dut garela bai Euskal Herrian eta bai mundu osoan sektore bat, goraka dijoana, goraka, zerbitzuak, aplikazioak eskaintzen, ez bakarrik hezkuntzari, baizik eta oro har sistema o sektore guztietan. Zeo zer esportatzen dugu, eta bar, ez? Esan dut hasieran, softwarea garatzen dugu, baina baita ere, teknologia irekiak, berrikuntza irekia, open data, eduki irekiak, open content, open innovation, pixka bat gaur egun kontzeptu hori bakoitza bere aldetik ezin duela dana egin, oso barneratuta daukagu enpresen artean, eta uste dut, baduela ADN horrek, zerikusia gaur egun, eskola munduan dakaten joerekin, uste dut ondo uztartzen dutela. Orduan, 40 enpresen horien, artean, badaude dezente lan egiten dutena, bai zentroetan, bai hezkuntza sailan, bai eremu ezberdinetan hezkuntzarekin, lotuta dakaten. Galdera, no? Nork ezartzen ditu teknologia irekiak, zuen eskoletan, gure Euskal Herriko eskoletan, ez del elkarteko enpresek, normalean. Eta hori esan da, igual denok barneratuta dakazue, nik ikusi dut eskola publikoaren dokumentua badagoela hor nolabait, software librearekin, lan egiteko, filosofia bat o ahalegin bat, eta hori, pixka bat bultzatzeko o sustatzeko, labur-labur eta, Richard Stallmanen, testu batzuetan oinarrituta, Espainiako CEDEC, ez dakit ezagutzen duzuen, Centro Nacional de Desarrollo Curricular en Sistemas No Propietarios delakoak, INTEF barruan dagoena, igual INTEF ezagutzen duzue, ematen ditu 7 arrazoi, zergaitik erabili behar dan, o zergatik merezi duen eskoletan, software librea erabiltzea. Eta azkar-azkar pasatu ingo ditut. Alde batetik elkarlana sustatzen duelako. Software librean esan dugu, gure elkartean, elkarrekin lan egiten dugu, kode irekia horretan oinarritzen da elkarlanean egiteko, eta eskoletara ere isladatzea hori uste dugu ondo, uztartzen dala. Tresnak eta garapenak ikastetxe ezberdinen artean garatzeko. Badaude, ezagutzen ditugu, adibidez, nik burura etortzen zait, teknika da lanbide heziketako zentroen, elkartea o garapenerako, eta egiten dute garapenak zentro ezberdinen artean software librea erabiliz eta partekatzen dute. Ez dakit eskolen artean dagoen filosofia o rekurso hori, baina, oso posible da eta asko aberasten du software libreekin egitea hori. Autonomia bultzatzen du era batean, ez zara geratzen. Besteak egiten duen menpean artean, no? Ikastetxeek, irakasle, ikasleak, ekipo ezberdinak moldatzeko autonomia. Badaude baita esperientzia interesgarriak, ez dakit, Reciclanet, eta abar, azken puntetako aparatuak, gadgetak eduki gabe, eduki barik, moldatu dezakezu dakazunak, eta nolabait, aukera berdinak ere ematen dituzu ikasle guztiei, ez? Eta zentro guztiei. Hor badago lan egiteko bide bat software librearekin. Kostuak aurrezten ditu, Normalean software librea kopiatu eta banatzeko askatasuna dakazu, daude lau askatasun oinarrizkoak software librean daudenak, eta hori da bat, ez? Kodea ikustea, kodea banatzea, gustatzen bazaizu aldamenekoari pasatu eta lizentziak ez dizu mugatzen. Badakit gaur egun, enpresa handiek dohainik eskaintzen dizuetela hainbat aplikazio, hainbat zerbitzu, eta, igual exagerazioa da, baina esaten du Stallmanek baita ere, tabakalera handia, Reynolds adibidez, multatu izan zan, eskoletako ateetan, multa, osea, doako froga, zera, aleak, tabakoa, Winston, Camel bere marketako doan ematen zituen, bere eskolen ateetan, multatu izan zan Estatu Batuetan. Ez dut nahi esan, berdina egiten dutela, askotan, doako zerbitzuak eskaintzerakoan, baina badago arrisku hori, eta azkenean zu bihurtzen zara produktua. Software librean da doakoa eta libre da banatzea. Beraz, kostuak aurrezten ditu printzipioz, bale? Ikastera, animatzen duela filosofia horren barruan, no? Aplikazioan kode iturria ikusi dezakezu eta esango duzue, jode bai, baina orduan izan behar zara informatikaria, ez, kodea ikutzeko eta abar. Baina, konbentzituta gaude, adibidez, informatikaria izen gabe ere, lokalizazioan adibidez gure herrian, euskaratzeko hainbat, produktu softwarekoak, software libreak ematen dizu aukera hori. Eta igual, ez zara izen behar, informatikaria kodea ikutzeko, moldatzeko, personalizatzeko, baina bai zara kapaz, bai zara gai, ingelesetik euskerara pasatzeko, erderatik euskerara, eta gure beharretara egokitzeko softwarea. Hor badago ere, eta hori neurri horretan, ikastera ere, filosofia horrekin animatzen du, ikustera nondik datorren, aukera ematen du. Beste software mota batzu behintzat dakazu kaja beltza eta ez daukazu zer ikutzerik, ez, eta euskera zeukitzeko aplikazio horiek, zain egon behar duzu, Mountain Viewen, o ez dakit nun, Tokion, aber noiz erabakitzen duten aplikazio eta zerbitzu horiek euskaratzeko. Software librearekin guk geuk euskeratu dezakegu. Bosgarrena, eta lotuta aurrekoarekin, sormena eta irudimena, bultzatzen du ere. Software librean esan dut, moldatu dezakezula aplikazioak, orduan, okurritu zaizkizu, posible da okurritzea, hainbat, aplikazio berria, jakina ezaguna da, no? Gran Bretainian, Scratch eta erabiltzen ari direla, eskoletan, kompetentzia digitalen barruan, eta horretan asko erabiltzen da software libreko tresnak. Azkar, azkar ere, neurri guzti horiekin, gizarte digitalerako prestatzen du, eta horretan ere usten dugu laguntzen duela, ekipoak eta aukeratu eta diseinatzeko askatasuna ematen duelako, eta oro har eta bat etorriz, nik uste, eskola publikoak, bultzatzen dituen baloreekin eta abar, hiritar o, ikasle independente, solidarioak, elkarlana, eta abar, balore horiek software librean, txertatuta daudenak bere A D N-ean ere, laguntzen du. Ez dut esango, software librea erabiltzeagatik, egingo ditugula bat batean, ikasle, ez dakit, asko solidarioagoak eta askoz ez dakit ze, baina, bide horretan dijoa eta laguntzen du ere beste neurri askoren artean, noski. Bale, eta labur, labur, konbentzituta gaude, etorkizuna, software libreko, teknologietan, oinarrituta dagoela, eta ez bakarrik, kostean aldetik, eta eragiten duelako, hau dago hartuta urtero egiten da inkesta bat, enpresen artean ez bakarrik hezkuntzakoak, industria, zerbitzutakoak eta abar, eta zergatik erabiltzen dute. Eta ia, orain dala 5 urte lehen esaten zuten, jo, software librea doan da, merkeago aterako zaigu, ia, duela ia 5 urtetik aurrera, ia ez da doatasun hori merkeagoa delako, arrazoi nagusia enpresak, izendatzen dutena software librea erabiltzeko, beste arrazoi batzuk daude. Batez ere, Kalidadeagatik aukeratzen dute. Adibidez, Moodle aipatu da lehen eta gero aipatuko dugu ere, ez da hautatuena software libre doakoa dena, baizik eta kalitatezkoen aplikazioa dalako. Ero, karakteristika lehiakorrak eta kapazitate teknikoak hobeak dituelako. Eta hirugarrena, guk asko ere aipatzen duguna da, personalizatzeko aukera ematen dizula. Askotan beste tresna batzuk ematen dizute, pun, emanda, itxiak, ezin duzu ezer ikutu, ez euskeratu, ez moldatu, askotan zailtasuna dituzu beste aplikazio batzuekin, lotzeko, interoperabilidade hori lortzeko, eta software librearekin nik uste, hori, o behintzat hala esaten dut, eta ez ni bakarrik baizik eta enpresak eta erakundeak inkestetan, zertzen duela gaitasun hori, eta azkena fix hori, konpontzeko bug eta arazoa, komunitateak normalean errezago konpontzen ditu. Beraz, zer ematen die erakundeei? 90% esaten du, efizienteagoak, interoperabilidadea hori, bata sistema batzuk, aplikazioa, lehen didazkazun aplikazioak beste berriekin lotzeko, eta abar, eta berrikuntza. Berrikuntza, pixkat, baita ere, unero nola da zauden, kapazitatuta gauzak hobetzeko, berrikuntzarako bultzatzen zaitu ere. Bale, orduan, ia bukatzeko, errezago, garapenak ere normalean azkarrago egiten dira, batez ere hauek daude igual industriara, egokituta, baina hezkuntzan ere software librearekin garapena, Moodleren, Odoo, beste plataforma batzuetan, askoz ere, errezago eta azkarrago egiten dira. O, esan dudana, lokalizazioa, ezin ez zaude zain, ez dakit, nungo, erabaki zentroan, erabakitzen dutela espainolez o euskeraz egiteko aplikazio bat, zuk zeuk, euskeratu dezakezu. Beraz, egitear dago dana, ez? Askotan esaten dut, nik prospektibako gaietan eta jarduten dut, eta etorkizuna ez da aurre ikusten, etorkizuna ibiltzen, eraikitzen da bidean, ez? Eta uste dut horretan gaudela, etorkizuna aurreikusteko modu onena da, asmatzea eta sortzea, eraikitzea, pixkat, ideia berdina da, no? Eta asmatze horretan, bidea egite horretan, uste dugu, plataforma irekiak, software askea, software librea, teknologia irekiak modu jasangarrian egiteko modua dago. Ez zaude igual, ez duzu dana ipintzen, ez dakit nongo multinazional baten eskuan, gero agian jauzi egiten dala, ezagutu dugu, Yahoo, ez dakit zenbat, beste gigante batzuk azkenean jausten direla, modu jasangarri baten joan daitezkeela eraikitzen, eta enplegua eta ezaguera hemen garatzen eta hemen geratzen. Pixkat hori da Esletik, pues, nik nahi nuen, presidente moduan nahi nuen botatzea mezua, eta, izango dugu bi enpresa, esan du 40 garela, pare bat enpresa, ekarri ditugu hona, eta, erakutsiko dizkigute, uste dut lehenengoa Moodleen inguruan beraiek, egiten dituzten, Susi Rodríguez, Elurnetekoa, eta gero, beste enpresa bat, beste sistema batekin. Okay. Kaixo, Enekok esan duen bezala, ni Susi naiz eta Elurnet enpresatik, nator, Eslen barruan dagoen enpresa bat. Eta nere asmoa da, zuei hitz egitea, zertaz, aritzen garen, bale? Eta horregatik deitu diot, aurkezpenari pedagogiaren menpe dagoen teknologia. Ze guk egiten duguna da enpresei, dozentei, erakundeei eta laguntzen diegu beraien irakaskuntza prozesua hobetzen teknologiari esker. Hau da, nik beti esaten dut eta kontraesan bat, eman ahal du, guk ez dugula saltzen teknologia. Teknologia egia esateko ez du ezertarako balio, atzetik ez badago, arrazonamendu bat, eta uste dut aurreko ponentea, egia esan aurreko ponenteak esan ditu, nik esan behar nituen gauza asko. Baina, ondo dator, ze hola lehenago bukatuko dut, eta danok pozik, bale? Orduan, gure jarduera horixe da, ez? Galdetzen didatenean zertara dedikatzen zareten zuek, horretara dedikatzen gara. Laguntzen dugu irakaskuntza prozesu hori hobetzen, baina kapazitaziotik. Hau da, teknologia erabiltzen dugu, bai, baina aurretik ipintzen didaktika, akonpainamendua, bai, dozenteekin eta erakundeekin eta egoten ulertzen, nola funtzionatzen duten, zelan hobetu ahal duten, eta behin definituta daukagunean, zelan egin behar dugun lan, zelan egin nahi dugun lan, zelan aldatu nahi dugun gure irakaskuntza prozesua, zelan hobetu nahi dugun, orduan ja jartzen ditugu tresnak, ez? Eta ez alderantziz. Hau da, guk ez dugu ekartzen soluziorik, hau instalatzen baduzue zuen eskolan, zure problema guztiak bukatuko direla. Ez delako egia. Eta ez delako egokia ere, egokitzea zuen irakaskuntza prozesua tresna batir. Ez dauka zentzurik, berez, bale? Orduan, nahi dut zuekin konpartitu bost ideia, bale? Eta eskertuko nuke norbait, ez baldin badago ados, altxatzea eskua, bale? Eta esatea. Lehenengo reflexioa da, danok garela irakasle potentzialak ikasle garen heinean, bale? Danak gai gara zeo zer ikasteko, berdin dio irakasleak izan, bale? Irakasleok ere ikasten dugu. Eta gure ikasleak be, gai izan daitezke zerbait erakusteko bere ikaskideei, eta baita guri ere. Bale? Ni ere andereño izan naiz, ama naiz, eta egunero ikasten dut, nire txikitatik. Bale? Eta haiek ere, hori, irakasleeken potentzia dire, bai? Denok ikasten dugu asko besteak ikusten. Bestela ikusi YouTube, bale? Egia da, gaur egun ez dakina zerbait egiten, da ez delako sartzen YouTubeen. Ni naiz desastre hutsa sukaldaritzan, orain, YouTubei esker egiten ditu madalena batzuk, increíbles. Eta egia da, orain dela urte batzuk ez nituen planteatzen. Baina gaur egun esaten didate, Susi, egin madalena batzuk. Venga, zergatik ez, YouTube. Bale? Eta hor, ikusten dugu, eta benetan edonor gai da hori egiteko. Besteei azalduz, edo zerbait erakusten diogunean, hobeto ikasten dugu eta hobeto barneratzen dugu. Jo, zuek irakaslea zarete, eh? Prestatu behar dituzue zuen gaiak. Irakasten duzuena, ziur nago, urtea pasatuko direla eta ez duzuela ahaztuko. Beti prestatzen duzunean zerbait, hasten zarenean zerbait azaldu behar diozunean beste bati, askoz hobeto barneratzen duzu, bai? Besteak ulertuz gure buruak aldatu egiten dira. Besteak entzuten, besteen ideiak entzuten, aldatu egiten gara. Ze ideia berriak okurritzen zaizkigu, bale? Gauza berriak ikasten ju, ez dakit, aldatu egiten dugu. Eta noski, hobeto ikasten dugu ingurunea malgua denean, eta gure beharretara egokitzen denean. Ez bagaude gustora, eta orain asko hitz egiten da, inteligentzia emozionalak, eta bar, eta emozioak, eta ume bat, baldin badago triste, baldin badago haserre, ez badago gustora, ez du ikasiko, bale? Orduan, horregatik ari gara orain hitz egiten, bueno, aurreko ponenteak eta hitz egin du entorno flexible, ez dakit zer, bale? Eta hori ere, gero eta gehiago entzuten ari da eta ulertzen da. Bueno, badakizuez hauek, ados zaudete? Bai? Orokorrean? Bueno, esan behar dizuet, bost ideia hauek dira tresna, zuek oso ondo ezagutzen duzuen tresna baten oinarriak, printzipioak. Moodlenak. Horretan oinarritu zen Moodleen garapena. Baina are gehiago esango nuke. Horretan oinarritzen da, Eslen barruan dauden enpresa gehienen jarduera. Esan nahi dut, hau guretzat ez da berria, Moodle atera zenean edo Moodlek, ematen ditun, irakasteko edo erabiltzeko modua, guretzat, ez da bat ere berria. Guk premisa guzti horiek software garapenean, bale, eta software librearen garapenean praktikatu izan dugu orain dela urte pilo bat. Bale? Guk, garatzen dugu, baina konpartitzen dugu. Gaude 40 enpresa, adibidez, Eslen, eta askok egiten dugu gauzak oso antzekoak, eta konpetentziak izan ahal gara batzutan. Baina gehienetan kolaboratzen dugu, eta batzuk ikasten dugu besteengandik, bale? Eta hori da ideia, eta hori da, adibidez, Moodleen dakan ideia. Eta konturatzen bazarete, pedagogiari buruz hizketan ari gara, ez bakarrik teknologian. Bale? Hori da hasieran esaten nuena. Nik ez dut etortzen eta sartzen dut tresna bat. Nik lehenengo pedagogiaz hitz egiten dut. Bale? Zergatik esaten dut hori? Porque askotan informatikariak horrelakoak gara, bale? Osea, hor egoten gara, gure trasteekin, superpozik, horrela gara zoriontsuak, eta emozionatu egiten gara, eta egiten ditugu izugarrizko funtzionalitateak, eta joten gara bezeroarengana, eta jo, beitu, eske plataforma egiten du hau, eta daka beste hau, eta begiratu ze nolako funtzionalitate dakan, eta hala. Baina gero, errealitatean da, zentrotan hasten zaretean erabiltzen, hau izaten da, irakaslearen espresioa, what the fuck, bale? Osea, zer da hau, ezin dut hau egin, bale? Orduan, horregatik esaten dut, oso ondo dago funtzionalitateak garatzea, ez dakit zer, hola, baina ez dauka zentzurik funtzionalitate guzti horiek ez badugu zentzua hartzen. Bueltatuko naiz Moodlera, eta egia esan hau, justu aurreko ponenteak oso ondo azaldu du. Gu joten garenean, gu Moodle, ingurunea erabili dugu bai enpresan, bale, daukagu 10 urteko esperientzia, ez gehiago, baina, bueno, hori, enpresekin, erakundeekin, zentrotan, eta bar. Eta normalean, jendea dakan ideia Moodleen inguruan da, edo e-learning, noski oso tresna ona da e-learningerako, bale? Eta oso erabilgarria, baina zentrotan, batez ere eskoletan eta joten garenean, gehienek erabiltzen dute horrela, material biltegia, bale? Hori justo aurreko ponenteek esan duena, esan dut, bueno, ja, banoa etxera, baina, bueno, hori da. Azkenean, hori, material biltegi bezala, erabiltzen da. Baina, begiratzen badugu zer den Moodle, bale? Eta Moodle akronimo bat da, bale? Hori da, zera da, Modular, Object Oriented Dynamic Learning Environment. Hau da, objektutara orientatutako ikasteko ingurune dinamiko modularra. Ikasteko ingurunea. Suena hori aurreko ponentziatik? Inon ez du esaten e-learningerako tresna bat dela. Inon ez du esaten, repositorio bat dela. Repositoriorako badaude beste gauza tresna batzuk, bale? Osea, ez dut esango, bueno, Dropbox eta hala, baina daude ere soluzio librea, ba, jakiteko. Baina ez da hori, da ikasteko ingurune bat. Dagoela diseinatuta ikasleen eta irakasleen arteko interakzio aberasgarriak suertatzeko. Bale? Ez dago pentsatuta hori, materiala hor uzteko eta listo. Bale? Eta, Moodle, bere oinarrian eta hola, nik esango nuke, hau, ba, funtzionalitate edo, badago hortik, interneten bilatzen baduzue zer den Moodle, Legorekin azalduta, gomendatzen dizuet bilatzea, oso ondo azaltzen du zer den eta bar, bale? Nik esango nuke hori dela, tresna bat, engranaje bat, bale? Eta berarekin, ba, informazioa kudeatu dezakegu, edukia sortu, komunikatu, elkarlana landu, ebaluatu, bale? Eta azkenean, ikusten baduzue, ez nago esaten ze funtzionalitatea ditun. Sonatzen zaizue hau pixka bat? Kompetentzia digitalak, eta bar? Ba, justo, holako konpetentziak lantzeko oso tresna, adibidez, egokia da. Bale? Hori da, guk etorri gaitezke eta esatea, jo, ba, beitu, daka foroa, mezularitza, egutegia, ez dakit zer. Bale, eta niri zertarako balio zait guzti hori, ez badago atzetik didaktika bat, ez badago aurretik pentsatuta zelan erabiliko dugun. Da pixka bat, aurreko txarlan entzun duzuena, bale? Teknologia ez du ezertarako balio, ez badugu, ba hori, asko gustatu zait, eta nik ez nukan entzun da, beitu. Betaurreko, pedagogikoak ez, jartzen ez baitugu, bale? Ez du ezertarako balio. Eta ez dauka zentzurik hori, instalatzea zuen zentrotan la mega herramienta, bale? Egiten dutela ez dakit zer, zea, gero erabiltzen baduzue, ba hori, repositorio moduan bakarrik, eta ez badizue zerbait aldatzen, hortik, bai? Eta Moodlek dakan, adibidez, beste gauza bat, Que es guay, vale? Hoberena da dekona da, bere oinarritik aparte, gauza gehiago integratu ditzakezuela. Eta moldatu, eta azkenean egin zuek beharretara, osea, moldatu zuen beharretara, bale? Beste gauza batzuk hori integratu ditzakezue. Eta guzti hau eramaten gaitu, hori, entzuten egon zareten pedagogia guzti horiek. Flipped classroom, gamifikazioa, PLE, adimen emozionala, pedagogia ez zait ateratzen gaur. Gaitasun digitalak, elkarlana, bale? Orduan, bueno, ba, hori da, transmititu nahi, ez dut hitz egingo gehiago horretaz, aurreko hitzaldian hitz egin da baina transmititu nahi dizuedan honekin da, software libreari esker eta horrelako tresnei esker, jarri dezakezue teknologia zuen menpe, zuen zerbitzura, ez alderantziz. Bale? Eta hori da askotan eskoletan aurkitzen dugun beldurra, jo, eske ni ez naiz gai, eske ez dakit zer, eta ez duzu ezertan, etorri, izugarrizko herramienta jarri eta erabili. Aurreko ponenteak esan duena, hasi pixkanaka, ikusi benetan ze eskola nahi dugun, bale? Ze zentroa osatu nahi dugun gure, osea, zer bihurtu nahi dugun gure zentroa, bale? Eta horretara moldatu. Eta hori da software libreak adibidez ematen digun askatasuna, askatasun horietako bat. Moldatu dezakegula gu nahi dugun moduan, bale? Behar dugula, adibidez, hau da, guk landu dugun proiektu europear bat, bale? Eta da, Babelion da, garatu genuen tresna bat, bideo interaktiboen bidez, hizkuntzen ahozkotasuna lantzeko. Garatu genuen, aplikazioa eta, sortu genuen plugin ofizial bat, egon ginela bere egunean Kretan hor, Moodleko sortzailearekin eta bar aurkezten, integratzeko Moodlean. Eta hau da, tresna bat, erabiltzen ari, osea, dakagula bezeroak, Alemanian, Belgikan eta bar, eta daudela erabiltzen, bale? Eta hau da, behar bat zeukatena, garatzeko gai izan gara, eta integratu beraien Moodlean, beraien entorno virtualean, bale? Eta, bueno, hori da gutxi gora behera komentatu nahi nizuena, bueno, adibidetxo bat, ematea, zertan egiten dugun lan, nola egiten dugun lan, gure enpresetan, eta, bueno, hori da gure enpresa, Babeliun, bueno, nahi baldin baduzue ikusi ze proiektua den, eta gero aipatuko dizuet hola gainetik, lantzen ari garen beste proiektu bat dela Edukeus, oraindik, hasten ari gara, bale? Sartzen baldin bazarete, webgunea 2 aste barru gainera aldatuko da, baina, Edukeus proiektu hori doa apur bat, dozenteen kapazitazioa, ez dozente bakarrik, hezitzaileak, bale? Da, leku bat, zuzenduta hezitzaileei, baina hezitzaile, zentzu, handian, hau da, irakasleak, gurasoak, eta danak elkartzeko, ikasteko prozesuan eta hobetzeko eta baliabideak emateko, bai? Orduan, bueno, gonbidatzen dizuet ere Edukeusen eta sartzea, erregistratzea, ze, bueno, orain aurkituko duzuena gauza gutxi da, baina aurten, baliabide asko eta emango ditugu ere, zera. Eta, bueno, nire aldetik hemen utziko dut eta hurrengoei paso. Eskerrik asko. Hola, buenos días. Soy Luis Miguel Manzanedo de Ingeos y voy a intentar hacerlo rapidito porque ya me imagino que tendréis hambre y esas cosas. Ingeos somos una ingeniería de desarrollo de soluciones de gestión basadas en herramientas open source, ¿eh? Entonces, aunque hasta hace 4 años estábamos más centrados en otras áreas, por un proyecto que nos llegó a través de Grupo COAS, un grupo educativo que viene hoy también a hablar, nos hicieron una solicitud, de si teníamos algún software verticalizado para el mundo educativo, porque ellos venían, con una serie de necesidades y analizamos un poco el mercado y no había, en open source no había nada, tipo Educamos o Alexia, que los conoceréis un poco más. Entonces nosotros, pues, apoyándonos en Odoo, un ERP, un programa de gestión que es totalmente open source, y que llevaba la parte económica y parte de CRM y cosas pues un poco más orientadas al mundo educativo, o sea, al mundo de servicios, adaptamos y desarrollamos toda la parte académica y de gestión de colegios. Luego desarrollamos, pues, con otras plataformas como Pentaho, lo integramos con Moodle y bueno. Pero tampoco vengo, lo que queremos es presentar Oduca, el producto que hemos desarrollado como ejemplo de solución de gestión basada en herramientas open source. Aquí hablamos un poquito de que integramos toda la parte económica, la parte educativa, basado en open source nos da una serie de ventajas como es el coste de las licencias, como a la hora de desarrollar este producto también, ha estado apoyado de una comunidad, ha habido, como decía antes Eneko, un tema de colaboración de varias empresas. Nos aporta una libertad, puesto que el código es libre, no hay propiedad, entonces, muchos centros ellos mismos hacen módulos y también nos aporta el tema del open source, el empoderamiento de la comunidad educativa, ¿no? Tanto a nivel de profesores que nos aportan ideas, como en muchos centros hay administradores informáticos que con una herramienta que tiene el propio programa pueden desarrollar o modificar o adaptar la herramienta a las necesidades del centro y no lo contrario, no adaptar vuestros procesos a la herramienta, ¿eh? Fácil de implementar, un manejo muy sencillo, es muy modular, todo el tema de integración, multicentro, multicompañía, multidioma, accesible vía web. Esta diapositiva quería representar un poquito el tema de la modularidad, porque se ha concebido como herramienta open source, teniendo en cuenta que sabíamos que iba a participar mucha gente en el desarrollo, se ha hecho todo micromódulos, de tal manera que no solo a nivel, aunque ahí vemos almacén, ahí vemos autobuses, extraescolares, incluso hay micromódulos más pequeñitos. Y un módulo es las personalizaciones que tiene cada centro. Es decir, que aunque nosotros sigamos creciendo con un núcleo de programa, luego el encajar las personalizaciones que hace cada centro es un módulo que se engancha y puede seguir creciendo sin quedarse estancado, ¿vale? Eso es un tema que nos lo aporta el software libre, ¿vale? Quiero ser muy rápido para dar paso a mi compañero, al cliente. Sobre todo el tema del open source nos aporta una serie de ventajas que es totalmente personalizable a los procesos de cada centro educativo. Cada centro está alojado en una máquina virtual independiente, también con temas Linux, todo basado en software libre, que nos aporta rendimiento, seguridad y escalabilidad, una serie de cosas, una serie de virtudes que vienen gracias al software libre. Tenemos modalidad online o in situ, es decir, que no solo lo tenemos en la nube, sino que hay muchos centros que por falta de conectividad o porque quieren que sus datos estén dentro de su casa, lo implantamos dentro de cada centro. Y el ahorro de costes que conlleva el tema del software libre a nivel tanto de aplicativo como de base de datos o herramientas que están alrededor del producto que no hay que pagar royalties, ¿vale? Algunos pantallazos. Tenemos el portal web, cuadros de mando de las incidencias y da, bueno, ahora estamos en un proyecto de analytics, de más que representación, de análisis de los datos, para sacar patrones de comportamiento y sacar conclusiones y tomar decisiones en base a todos esos análisis, ¿vale? En principio no quiero contar más porque quiero dar paso al grupo COAS para que os explique un poquito la vivencia, porque ellos no la vivencia como usuario final de la aplicación, sino también cómo se ha ido pariendo esta aplicación, cómo lo han visto, cómo ha participado diferente gente y qué ventajas les ha aportado a ellos. ¿De acuerdo? Sin más. Venga, gracias. Hola, buenos días. Soy Nicolás Ayesta. Yo pertenezco al grupo educativo COAS, soy el coordinador informático y me ha tocado un poco todo lo que ha contado Luis Miguel, que ya prácticamente poco más os voy a contar, pero os diré algunas cosillas. Yo llevo en la empresa 5 años y cuando llegué, pues vi que, bueno, voy a pasar para explicaros que el grupo está formado por, son 9 colegios o 10, 2, 4, 6, 8, 10, son 3 infantiles y luego el resto son de primaria hasta bachillerato. De 3 provincias, 4 de Vizcaya, 3 de Guipúzcoa y 3 de La Rioja, ¿no? ¿Qué ocurría? Cada colegio tenía su propio programa de una plataforma diferente, claro, no era gestionable. Entonces se dijo, bueno, pues vamos a buscar una solución. Entonces se barajaron, todas las soluciones que en ese momento había. Como ha comentado, estuvimos viendo el programa de Educamos, Alexia, pero no cubría todas nuestras necesidades. El entramado que hay, claro, al ser de diferentes provincias, están las empresas que son fundaciones, luego están las empresas pedagógicas, están por otro lado las AMPAs. Al final salen creo que unas 17 empresas, sociedades, ¿no?, diferentes, que claro, se gestionan desde COAS, que es, se puede decir, la oficina que gestiona todo ello, ¿no? Entonces, claro, partiendo de eso, buscábamos una solución. Y claro, no la encontrábamos en Educamos, que está muy bien, las aplicaciones son muy buenas, pero no cubrían toda nuestra expectativa, ¿no? Viendo posibilidades, claro, analizamos todo el tema económico también muy importante y, claro, vimos software libre, OpenERP en su momento, ahora Odoo. Entonces yo miré en España cuántas empresas llevan este producto y en aquel momento eran 14. Y dijo, a ver, ¿dónde están? Y digo, jolín, en Derio tengo. Y es cuando contactamos con Ingeos, ¿no? Entonces le llevamos la propuesta y le dijimos, bueno, tenemos esta necesidad, ¿qué podemos hacer? Entonces, hubo una serie de reuniones, y, ya se llegó a un acuerdo y se empezó. El grupo lo forman aproximadamente unos 420 empleados, son 3.700 alumnos, hay casi 3.000 familias y ahí está indicado el tema tutorías. Es un tema, que nuestros colegios lo llevan, es decir, tutorías con alumnos y tutorías con familias, ¿no? Esa es una de las cosas, peculiaridades que les pedíamos que tuviesen, cosa que también hablamos con Educamos y demás, aunque les gustó el producto, lo que les presentamos, quizás a ellos igual no les parecía importante, porque claro, igual no se lo solicitaban todo el mundo, entonces su desarrollo era demasiado caro, ¿no? Bien, el tema económico, que fue muy importante, ciertos colegios de los nuestros tenían una aplicación hecha en FilmMaker, que es un producto de Apple en el cual va licenciado, ¿no? El licenciar a todos los colegios suponía un coste económico muy, muy importante, con lo cual decidimos por ahora aparcarlo, ¿no? Estuvimos viendo también, como hemos dicho, Educamos y Alexia, que tiene su coste económico. Barajamos por el número de alumnos el precio que puede tener y dijimos, jo, pues, igual no nos compensa porque en X años podemos ir haciendo una nueva aplicación casi cada X años, ¿no? Entonces, al hablar con Ingeos, se llegó a un acuerdo y entramos en el producto. La forma de entrar, empezamos primero, vamos a claro, primero hay que definir toda la estructura empresarial para luego de ahí ir colgando todos los colegios y demás, ¿no? Entonces, lo primero que se hizo fue toda la parte gestión empresarial. Se puso en marcha todo esto y ya al año siguiente elegimos uno de los colegios para arrancar en ese colegio. Arrancamos y bueno, no solo arrancar, sino que a medida que se han ido desarrollando, han ido saliendo nuevas necesidades. Es lo que hemos visto y lo que esa es otra de las facilidades que hemos encontrado nosotros en este producto, que no estamos constreñidos, sino cualquier cosa que necesitemos, la hablamos y se puede desarrollar. Hombre, todos sabemos, y mucha gente por ahí no lo sabe o no lo quiere saber, software libre no quiere decir software gratis. Es decir, todo esto, es decir, el software como tal está libre de licencias y libre de uso y libre de copias, pero el adaptarlo a tus necesidades conlleva un costo económico, que eso es lo que la empresa lo asume. Hay gente, ya digo, que no lo entiende, ¿no? Luego hay un tema, el tema del software libre, de utilizarlo, lo vimos con otro punto también a nivel educativo, es decir, en este país y aquí en Euskadi, como en todas partes, tenemos esa cultura de la copia, está muy arraigada, ¿no? Es decir, yo creo que la mejor forma, por lo menos eso es lo que creemos, de quitarla es en la base, es decir, es cultura educativa desde que los chavales son pequeños, ¿no? Es decir, ¿qué producto utilizas? Mira, yo utilizo el LibreOffice. De hecho, en los colegios, excepto en las secretarías, que tenemos licencias de Office, el resto de personal utiliza el LibreOffice, ¿no? Y los alumnos, pues también, cuando tienen que utilizarlo, lo utilizan. ¿Por qué? Para que se acostumbren a algo tan sencillo de que, hombre, que esto está. Es más, y cuando hay aplicaciones que igual necesitamos comprar, claro, se buscan algo que tenga de un coste reducido. Es decir, es mejor acostumbrarse a pagar poco, pero tienes tú tu producto, ¿no? No estás cometiendo... Claro, eso es un enfoque que nosotros tenemos, que yo creo que para nosotros es correcto y que puede servir, ¿no? Vale, voy a contar más un poquillo del tema, ¿no? Bueno, ya lo ha dicho Luis Miguel, aborda todas las funcionalidades del centro. Nosotros, evaluación, tutorías, incidencias, autobuses extraescolares, tareas, comunicación con las familias. Luego, el tema financiero, que era una de las patas importantes, por supuesto que es lo primero que abordamos y está también todo incluido, ¿no? En el fondo es como una empresa de la calle, de cualquier empresa normal y corriente, solo que tiene el añadido de la parte educativa, que esa es la parte dura, que es la que ha tenido que desarrollar, de la cual se han metido muchas horas con diferentes sectores del colegio, ¿no? Profesores, tutores, lo que correspondía a la parte de secretaría en cuanto, por ejemplo, el tema de autobús. No todos nuestros colegios, pero hay algunos que son muy complejos. Uno de ellos, pues, tiene 38 autobuses en dos turnos, ¿no? Con lo cual, el primer turno, que es de mayores, no hay problema, porque ya son mayores y saben lo que tienen que hacer y dónde tienen que ir. Pero el otro turno, que son desde 0 años, un año más o menos, hasta, pues no sé si son tercero, cuarto, quinto primaria, claro, todos esos salen todos los días un listado a cada encargada de autobús con la gente que tenía que ir en el autobús, cuántos son, cuántos van, quiénes no van de todos esos, porque le he ido a recoger, porque claro, todos los días hay padres o madres que avisan y dicen, paso a recogerle a mi hija. Entonces, claro, se mete al ordenador y eso, claro, en el colegio, ¿qué ocurre? Y eso lo digo que sinceramente, es decir, que a un padre, tú un día o dos le expliques mal las clases a tu hijo, pues igual no le importa. Pero que se queden en el colegio por no haber cogido el autobús, eso es un problema, y un problema muy gordo, ¿no? Entonces, pues el tema de autobús era un tema muy serio y además crítico, que cuando pusimos en marcha la aplicación, hubo dos momentos críticos. Ese fue el primero, el primer día además, ¿no? Que no se quedase nadie, ¿no? Y fue perfecto, o sea... Y el segundo momento crítico fue la facturación, es decir, no puede fallar la facturación porque, claro, es de lo que vives, ¿no? Y también fue bien, con lo cual, en ese caso fue un éxito, ¿no? O sea, en ese caso y en lo demás, ¿no? La verdad es que después de esta experiencia que hemos ido implantando ya, empezamos en un colegio, hemos implantado ya en otros tres más, se implanta por fases, ¿no? Pues primero empezamos con la facturación del colegio, luego empiezan tutorías, tal, y ahora estamos ya terminando de implantar en los colegios de Guipúzcoa y de La Rioja la parte educativa. Bueno, os he ido contando cosas que están escritas. Luego el último punto que se va a implantar, no sé si este mes o el mes que viene, es el portal de las familias. El portal de las familias es en el cual un padre se loguea y entra. En nuestro caso, en el grupo ocurre que hay padres que tienen hijos en tres colegios distintos. Uno es infantil, nosotros tenemos educación diferenciada, ¿no? Colegio de chicos y de chicas, ¿no? Entonces, claro, puede tener en infantil en el de chicos y en el de chicas, y ocurre, ¿no? Entonces, cuando uno entra al portal de las familias, se loguea y le aparecen, pues, todos los hijos que tiene en el global de los centros, ¿no? Entonces, pues bueno, selecciona el hijo y ve, pues, todo lo que tiene que ver con respecto. Antes ha sacado una diapositiva que era el pantallazo inicial, ¿no? Esto es lo último que se va a implantar, por eso, en concreto, en los colegios de La Rioja y Guipúzcoa no se ha arrancado todavía, porque ellos tenían en menor medida un producto en el cual subían a una web notas de los hijos y tareas, y claro, los padres lo veían. Claro, el arrancar sin que puedan ver eso es un cierto retraso, con lo cual hemos esperado a tener eso terminado para acabar de implantarlo, ¿no? Bien, ¿qué más deciros? ¿Qué cosas, es decir, ventajas que puede tener, ¿no? Es decir, el gestor se ha adaptado a nuestra forma de trabajar, ¿no? No nosotros al gestor, ¿no? Es decir, ese era el problema que teníamos con Educamos y otras aplicaciones, Alexa y demás, que digo que son muy buenas, porque las estudiamos y son muy buenas, pero claro, ellos no nos garantizaban una respuesta, la que le pedíamos nosotros, ¿no? Luego, necesidades específicas de los centros las podemos adaptar y las adaptamos perfectamente también, ¿no? Luego, el gestor, claro, a medida, claro, todo tiene, y sobre todo para ellos, ellos necesitan decir, vale, aquí se acaba. ¿Qué ocurre? Es que lleva la implantación y lleva, y claro, mejora de la implantación, mejora, y esto y esto, y al final no acabamos, ¿no? Hay que decir, hasta aquí se acaba y luego seguimos ya con mejoras, ¿no? Entonces, en cualquier momento se puede hacer cosas nuevas, claro, esa es la ventaja que nosotros vemos, es muy importante, ¿no? Es decir, cualquier problema, cualquier algo añadido que queramos tener, pues se va a poder hacer. Hay un proyecto que tenemos que es el tema comedor. Ah, bueno, sabemos quién come en comedor, quién come de tartera o de comida de casa y quién no come, ¿no? Pero es muy interesante para ciertas personas saber si realmente su hijo ha ido a comer o su hija. Todos sabemos los problemas que puede haber con el tema de anorexia, las niñas a determinadas edades por problemas o sin problemas de anorexia, es decir, porque, pues yo qué sé, tiene una mala temporada, pues no acude a comer, ¿no? Pues es el poder gestionar todas las entradas al comedor, es decir, por lo menos que ha ido al comedor, ¿no? Que ha ido y que ha salido, es decir, y a qué hora ha ido y a qué hora ha salido. A ver, no puede saber realmente si ha comido o no ha comido, pero por lo menos si ha ido al comedor, saberlo por lo menos, ¿no? Bien, ¿qué más cosas tenemos? Vamos a ver, facilidad de acceso. Claro, antes las aplicaciones que teníamos en los colegios eran dentro del propio centro, en la propia red y punto. Ahora mismo, cada profesor accede desde cualquier lugar con su usuario y contraseña y no hay ningún problema, ¿no? Se puede utilizar, y de hecho se utiliza en dispositivos tablet, en móvil, en lo que sea. Móvil, tiene más problema porque es muy pequeñito, pero bueno, en la tablet se gestiona bastante bien, ¿no? Luego, lo que hemos hablado del tema económico, que era muy importante, no se pagan licencias, luego el coste inicial es la adaptación que hacemos a nuestras necesidades, ¿no? Luego el mantenimiento anual, por supuesto, es mucho más económico de lo que podría haber sido cualquier otro producto. Y entonces, al final, echas cuentas y dices, me compensa, ¿no? ¿Qué ocurre? Yo que venía del sector de la empresa privada, empresarial me refiero no educativo, no del sector educativo, sino de la industria, claro, en una empresa tú puedes tener para el año siguiente unos objetivos, es decir, voy a subir, voy a vender un 5% más. Aquí, vamos, lo tiene muy claro, como no aumentes más líneas, tú sabes los ingresos que vas a tener el año que viene, el siguiente y prácticamente el siguiente, con una mínima subida, si es que la hay, ¿no? Con lo cual, lo que hay que hacer es ahorrar costes, no meter más gastos, porque tampoco tienes dónde gastar, ¿no? Vale, otros aspectos a destacar pueden ser, y ya termino, el entorno es muy intuitivo, es web, entonces pues todo el mundo lo utiliza y lo sabe, se implanta muy rápidamente, luego se supervisan y se ponen todos los perfiles a medida de cada usuario, de cada tipo de profesor, si es encargado, si es, se dedica al tema de notas, secretaría o lo que sea, ¿no? Y luego está el portal de las familias, en el cual, claro, ahí van a acceder, claro, teniendo en cuenta que hay unas 3.000 familias, y ahí van a estar metidas, por ejemplo, todo el tema de tareas, exámenes y demás, aunque se supone que los alumnos en la agenda lo apuntan, al final, pues muchas veces el seguimiento de los padres, a muchos padres les interesa. No todos, porque eso es así, ¿no? O sea, todos igual pues no entrarán, muchos pasarán, ¿no? Pero hay gente que está muy interesada en saber si sus hijos van a tener examen o no tienen, ¿no? Entonces, pues bueno. Y bueno, pues nada, muchas gracias. Y esa es mi experiencia y os puedo decir que la verdad, para nosotros ha sido mejor de lo que esperábamos, ¿no? O sea, ¿por qué? Porque estamos viendo... puedes ver cosas que antes no te las imaginabas, ¿no? O sea, aprovechas todos los datos que tienes y ahora con las nuevas herramientas que nos van a hacer, yo creo que será mejor todavía. Venga, pues muchas gracias. Bueno, eskerrik asko.